June, zelan? Ei, Xabi, lastan, bazotor. Bai, txandalaketie bakizu. Zelako astea. Zaila, aspertuta gauz horren beste litro zenbatzeaz, gure meteorologo joakoan ibili dira, gora eta bera. Ba, euri eta euri errekai behituten. Horrible. Nik labadorarik ezin ipin etxien. Zumete arduratuta horregaz, gizon garbia zara gero. Ez ba. Aia. Da, azte burureko zer, ez dut behitu ezer. Zelan ez tozula behitu? Ez dut behitu ezer. Ba hori da, azte honetako albistea, badatorrela, ja! Zer, antizikloie? Hombre! Ez da esango egize. Aspaldiko partez ganera. Nik ez da noiztek ez dugun konta antizikloie hemen. Ni astuta dekot, ni bebai. Bueno, orduen egualdi ederra, esan dingo, Ederra ingo dau. Ederrengo dau. Bueno, orduen, badakizue, asteburu honetan, giro eguzkitsue, bai, temperature? Goizetan hotz, batez ere barnealdean 2-4 gradu, bueno, baina gero eguzki hori, eguerdi parte horretan argitasun hori. Mangala burretan? Bueno, eguerdien leku batzutan 17-18 ingo dauz, beraz, bueno, nahiko atxegin. Bakipule moduen, txamarri hartu, bero, da gero kapa kendu, Ta gozatu. Gozatu, eta labadorak ipini.